Baina, non sartu zara? Hor, lagunekin, badakizu, parkean ibili gara. Eta hori, begira, zer egin duzu belaunean? Arazo batzuk eduki ditugu. Arazoak? Zer egin duzue? Prontxioren baratze ondoan ibili gara futbolean eta baloia barrura joan zaigu eta sartu egin gara. Eta zer? Nola egin duzu belaunekoa? Itxoin, baratzean sagarrondo eder bat ikusi dugu eta gozea sartu zaigu eta sagar pare bat hartzea pentsatu dugu. Eta? Iker, badakizu, hori ez dago ondo. Bai, baina ez dut meriendarik eraman. Bueno, arbolara igo gara eta sagarrak hartzen hasi gara. Bapatean atea zabaldu da eta prontxio oso haserre zegoen eta karrasika hasi da. Presaka jaitsi gara zuaitzetik eta danba, lurrera erori naiz. Baina, eta gero zer? Ez errez, hormaren gainetik salto egin dugu eta etxera etorri gara. Eta begira, sagar bat ekarri dut zuretzat.